¿Listo? Hiruron artean, Fernando Azkarate, munduko pilota batzarreko presidenteak, eta Mikel Eguiguren, Jaia Life enpresako arduradunak eta hirurok emango dizuegu prentsaurreko honetan gaurko aurkezpenaren berri. Beste urte bat da, eta hori motiboa da, pozik egoteko, eta eskerrak eman nahi dizkiet gurekin dauden pelotari guztiai, eta esan nahiko nuke baita ere eskerrak eman bartzaizkiela txapelketa aurrera ateratzeko alegina egin duten da egiten ari diren antolatzaile eta kirolari guztiei. Lanen artean lortu duzue zesta punta biziberritzea eta indartzea, eta baita pandemia garai zail honetan ere, eta ez da erreza izan, badakigu. Luzaroan egon dira frontoiak publikorik gabe, eta orain aukera dago berriro frontoietara bueltatzeko, baino publikoaren parte hartze hori modu arduratsuan egin behar dugu eta indarrean dauden arauak errespetatuz. Denon ardura da birusari aurre egitea, eta hau ezin dugu ahaztu, naiz eta dagoeneko pertsona asko egon txertoa hartuta, baina behar beharrezkoa da frontoietan ere osasun egoera bermatzea, ikusleen osasunarengatik eta pilotarien osasunagatik. Nuestros frontones han estado huérfanos de público durante muchos meses y con el avance de la vacunación hemos podido recuperar la presencia de espectadores y espectadoras en los frontones. Ahora está en manos de todos y de todas que esa presencia pueda seguir y para ello debemos actuar con responsabilidad y respetando todas las normas en vigor. Lo que está en juego es la salud de todos y todas y también la salud de nuestros pelotaris. La organización Jaia Life World Tour también hará todo lo posible para que los frontones sean lugares seguros y el espectáculo se pueda producir de la forma más segura. Eta berriro ere eskerrak Jaia Life World Tourreko antolatzaileei. Aurten ere munduko pilotaririk hoberenak biltzen dituen txapelketa honen alde apustu egin dutelako. Duela urte batzuk egin genuen elkarrekin edo hasi genuen elkarrekin Eusko Jaurlaritzak eta zestaren inguruko eragileek munduko pilotaririk hoberenak elkartuko zituen zirkuitu erakargarri eta berri bat sortzearen aldeko apustua. Eta ekimenak erakutsi du ez dugula huts egin. Indar berria eman diogu, aspaldidenik gure mugak gainditu dituen kiroloni. Nazioartean ezaguna den edo ezagunena den zesta punta euskal kirolari. Reitero mi agradecimiento a los organizadores de Jaia Life World Tour, pues tanto el año pasado como este han apostado por mantener este campeonato y reunir en él a los mejores pelotaris del momento de todo el mundo. El Gobierno vasco y los agentes del entorno de la cesta hicimos hace unos años una reflexión y una apuesta nueva para crear un atractivo circuito que reuniera a los mejores pelotaris. Y estos ejercicios nos han demostrado que estuvimos acertados en aquella apuesta. La cesta se ha visto fortalecida. La cesta, que es nuestro deporte más internacional y el más conocido fuera de nuestras fronteras. Abendura bitartean, herriz herri eta frontoirik frontoi ibiliko dira zesta jokalariak. Markina, Hondarribia, Gernika, Mutriku, Lekeitio, Zumaia eta berriro azpimarratu nahi dut arduraz zesta puntaren ikuskizunaz gozatzeko aukera daukagula. Mila esker, beraz, berriro denoi, eta orain Fernando Azkaratek eta Mikel Eguigurenek emango dizkigute Jaia Life World Tour zesta punta zirkuitu nagusiaren inguruko zehaztasun guztiak. Eta Fernando hartuko du lehenengo hitza. Sailburu jauna,
Mikel, uteko arduradun bezala. Bueno, gaurko honetan, munduko pelota batzarrak, Jai Alai World Tour honen inguruan berri emotera gatoz, ute honekin 3 urteko kontratu bat edo akordio bat sinatu dugulako. Orain arte gertatu zitzaiguna izan da, hasten ginelaten denboraldia udan, eta gero gabonetan bukatzen zenean, hurrengo urtera arte ez zegoen loturarik. Orduan ikusi dugu izan daitekela formula on bat, 3 urteko akordio bat sinatu, eta horrela jarraitasun bat emon proiektuari. Enpresak ere izango dute denbora gehiago planifikatzeko, sponsorrak, kanpo laguntza bilatzeko, eta arlo horretan, uste dugu neurri ona izango dela. Zirkuituak, eurak, bakoitzak, 21-an, 2022an eta 2023an, euren nortasun propio izango dute, bai administratiboki, eta baita ere, kirol mailan ere. Eta orduan hurrengo urtean izango dugu 2022ko zirkuituaren aurkezpena. Orduan gaur egingo dugun izango da, Mikelek gero, pizkatxo bat momentuz, daukaguzan zehaztapenak zuen gana luzatu. Buenos días. Comentar que el Consejo Mundial de Pelota ha llegado a un acuerdo con la UT Sistera Jai Alai para firmar un acuerdo durante los próximos 3 años para fortalecer el circuito Jai Alai World Tour. Hasta ahora teníamos una dificultad, que era que empezábamos la temporada siempre en la época estival, en verano, y una vez de Navidades, cuando terminaba el circuito, pues se hacía un cierto parón. Luego había que volver a comenzar con todo el mecanismo. Entonces, lo que hemos pensado ha sido durante estos 3 años, hacer un convenio para 3 años, para que el propio circuito no se pare, y tanto las empresas como el Consejo Mundial pues tengamos tiempo y tengamos mayores posibilidades de dinamizar y de hacer más visible el torneo nuestro. Esto a su vez va a suponer que cada año tengamos una presentación. Hoy Mikel dará los torneos que hasta este momento ya están destinados, más las posibles incorporaciones que se irán dando al circuito. Y luego el año 2022 haremos una segunda presentación y en 2023 haremos una presentación individual. Cada presentación, cada temporada tendrá un empaque individualizado. Para terminar, por encima, sin adelantarme a lo que va a decir Mikel, pues bueno, tendremos los torneos típicos de parejas, donde, bueno, en función de los pueblos de los torneos irán intercambiando los pelotaris punteros que tenemos. Tendremos un torneo individual y este año pues estamos barajando y tenemos ya bastante adelantado la posibilidad de hacer un torneo de promoción. Un torneo de promoción con pelotaris aficionados, que de alguna forma pues entendemos que desde el Consejo sí tenemos que promulgar un poco para esos chavales que son punteros, que destacan en esa actividad, tengan la posibilidad de poder incorporarse al circuito Jai Alai World Tour. Entonces, los pelotaris que tomen parte en ese torneo y bueno, sean los finalistas, los vencedores, pues tendrán la posibilidad de incorporarse pues en la próxima temporada al circuito Jai Alai World Tour. De todas formas, las características de ese torneo, justo con el individual, tendrán su propia presentación. Eta gehiago bari, bueno, Mikel, nego zuk, hortengo zehaztasunak, eman? Gaitu 2021 Jai Alai World Tour aurkezpenan hemen egotea berriro. Lehenengo eskerrak eman aizkioke Ander Elortegiri Taiko Hoteleko zuzendariari, berriro aurten ere hemen gure etxean bezala tratatzeagatik, Fernando Azkarate eta Bingen Zupiria, eta Gaizka Moniategiri uteko lehendakaria. Eta etorri zareten guztioi eta pelotariei. Lehenengo esan nahi nuke, egingo deguna da segurtasuna eta protokolo sanitario guztiak mantendu eta oso zehatz dana ikusi. Zaigu azten pasa ditugun hilabeteak eta oso gainean egongo gara frontoietan segurtasuna izango da gauza garrantzitsuen hasteko. Bueno, pixka bat kontatuko dizuet arlo teknikoak. Edukiko ditugun pelotariak, aurten ere munduko pelotaririk onenak izango dira, ez? Aurrelariak izango dira Beaskoetxea, Goikoetxea, Aritzerkiaga, Barandika, Ormaetxea, Arbe, eta batzuk gehiago ere jolastuko dutela, baina bueno, horiek izango dira izar garrantzitsuenak aurrean,
Eta atzeko kuadroetan izango ditugu Imanol López, Erik Irastorza, Unai Lekerika, Julen del Rio, Etxeto, eta, bueno, eta barez. Gazte batzuk ere beraien aukerak izango dituzte. Bueno, pelotari, horiek dira jolastuko duten pelotariak, eta lehen hasiko gara pixka bat torneo, izango ditugun torneotaz izketan, ez? Bi lehiaketa dira garrantzitsuenak beste guztien gainetik, ez? Direla Gernikako Gran Slama eta Hondarribiko Gran Slamak. Horiek izango dira bi txapelketa erregeak. Gernikako Gran Slam txapelketa izango da Uztailak 24-31 eta abuztuak 7, 14 eta 16. 6 bikote izango dira, ligila bat, semifinalak eta finala. Eta beste txapelketa topa edo erregea Hondarribiko Gran Slama ere izango da. 6 bikote edukiko ditu, ligila batekin, eta fetxak izango dira iraiak 17-24 eta urriak 1, 8 eta 15. Bi lehiaketa hauetatik klasifikatuko dira fase finalerako pelotariri onenak, ez? Fase finala urrian jolastuko da, Gernikan, eta bi Gran Slametatik egingo deguna da pelotarien partidoak baloratu, puntuaketak, eta hor jolastuko dute finala handia urriko azken astelenean. Gero bi txapelketa garrantzitsu hauetik aparte ditugu masterrak, ez? Markinako masterra, ja martxan dagoela, Mutrikokoa, Lekeitioko masterra, gero Uztailan 24 daukagu Leitzako plaza libre desafiora, Nafarroara jungo gara, eta gaude beste sede batzukin negoziatzen oraindikan, adibidez Donosti, Barcelona, edo bueno, leku gehiagotan jolastuko da, baina itxita egon arte ez dugu izen gehiago emango, baina bueno, partidu gehiago egongo gehiago. Gero, banan-banakoa izango da Berriatuan, aurreko urtean bezala, oso frontoi aproposa da, banan-banan jolasteko, eta abendua munduko pelotari onenak jolastuko dute Berriatuan banazkoa. Bai, bueno, Fernandok esan duen bezala, naiz eta ute enpresa ez da egon bilera horietan, egon da bilera batzuk sisterarekin, eta Interjaiko zirkuito txapelketako gazten Interjai bat antolatzeko preste gaude denon artean, eta bueno, aurrerago presentazioren bat ikusiko dugu. Gaztentzako oso notizia importantea izango da, zedukiko dute beraien espazioa, eta bueno, kontutan edukiko da iraganaerako hori irabazten duena, bere aukerak izango dituela, ez? Eta bueno, hori da pixka bat datu teknikoak, pelotariak, txapelketak, edo zer galera balin badaukazute, eskerrik asko deni etortzeagatik, eta hemen gaude zuentzako.